hau beharrezko alda. Ixo, hemen galderak nik egiten ditut. Maitane... Itzegi guzu zutaz. Gaizka dut izena, irakurtzea gustatzen zait, eta errugabea naiz. Hortaz, zergatik zaude hemen? Engainatu egin ninduten. Jakina, erdunen erantzun tipikoa. Esaiguzu, nork engainatu zintuen! Maitane, honek ez duenela funtzionatzen. Aitortzeko puntuan zegoen? Aitortzeko zer? Ez gara poliziak, Maitane. Ebaluatu behar dugu, basakabin udara pasatzeko egokiak diren, ala ez? Baina garrantzitsua da jakita nondik datozen, beren inguru barra ezagutzea. Hori jartzen du irakurri nahi ez dituzu fitxetan. Baina ez dudalako aurreritzerik nahiago dut beraiek kontatzea. Galdeketa bat antolatuta! Aizue, ni nahi baduzue joan egingo naiz, eh? Ez! Ados, sortaz hemen geratuko naiz. Osando, pitxin, berriro hasiko gara. Esan diguzu, gaizka duzula izena, eta irakurtza gustatzen zaizula. Eta hemen jartzen duenaren arabera oso nota onak ateratzen dituzu. Zentroan ez dago zer egin handirik egiteko. Basakabin gauza asko izango dituzu egiteko, eta liburutegi bikaina daukagu. Alergiarik edo kontutan hartzeko beste edo zer? Alergiarik ez. Besterik? Ez, nahikoa, eskerrik asko pitxin joan zaitezke. Besterik ez? Lehen galdera gehiegi egin ditudalako kexatu zara? Maitane, gazte hauek, familia eta egoera komplikatuetatik datoz. Eta adingabeen zentroetan daude gizartean behar bezala portatzen ikasi behar dutelako. Funtsezkoa da ongi ezagutzea. Hortaz, galdeketa bai, ala ez.